Espainiako gobernuaren eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuen arteko negoziazioak 3 neurri berrirekin amaitu dira. Besteak beste gutxieneko pentsioak handituko dituzte progresibokin, baita kotizazio gabeko pentsioak ere. Ez kontide bat kargura dutenen gutxieneko pentsioa pobreziaren atariaren mailara iritsiko da 2027-rako. Horrez gain, errenta handienei kotizazioa handituko diete eta erreserben funtsetik urtero diru gehiago atera alizatea ere adostu dute, baby boom belaunaldiaren pentsioak ordaindu alizateko. Sindikatuekin adostutako azken testua bihar dira onartzekoak dekretu bidez. Antzera, amaierara iritsi da erretreten erreformaren eztabaida Frantziako parlamentuan. Elisabeth Borne ministroak azken unean bozketa eragozten ez badu, Frantziako konstituzioaren 49.3 artikulua erabiliz, erretreta 62 urtetik 64 atzeratzen duen lege gaiari buruzko azken hitza izango dute gaur goizean senatariek izan dute hain zuzen ere, eta arratsaldeko 3etan diputatuek senatuan ziurra izan da erreformaren aldeko garaipenan, dagoeneko behin bozkatu dutelako erreformaren alde, baina ez dago bat ere garbi zer gertatuko den asamblean. Eskuineko diputatu batzuek ez dutelako bat egiten buruzagitzaren baiezkoarekin. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Hego eta Ipar Euskal Herriko herritarroi eragiten diguten pentsio erreformak izango ditugu hizpide. Eguneko elkarrizketa nagusian ere argitsu du FAO Ipar Euskal Herriko labeko bozeramaila izango dugu frantses erreformari erreparatzeko. Espainiarrari dagokionez ordean aipatu dugu gutxieneko pentsioak igotzea adostu dute eskribak eta sindikatuek. Pentsio erreforma ontzat eman dute UGT eta Comisiones Obreras sindikatuetako zuzendaritzek. Hala, Madrilgo gobernuak proposatutako pentsio erreforma aurrera aterako da sindikatuen babesarekin, baina patronalen oniritzirik gabe. Garantizamos, afianzamos y robustecemos el sistema en 3 dimensiones. Primero, la suficiencia de las pensiones, después la equidad del sistema y finalmente la sostenibilidad. Pues bien, este acuerdo garantiza más ingresos a la seguridad social, garantiza más protección, otorga más certezas a nuestra población. Un acuerdo, además, que equilibra gastos con ingresos. Ya nadie tiene argumentos para decir qué me va a pasar a mí. Ya sabe lo que le va a pasar, porque tenemos un acuerdo a largo plazo. Bien bitartean, Antonio Garamendi, CEBeko patronaleko presidenteak, uste du eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak ezarri behar zirela eta hori egin duela dio Sánchezen gobernuak. Sindikatuek esan da zuten testua adostuko zutela babes politiko nahikoa jasoko zuela argi bazuten. Itzura guztien arabera, PPek testua atzera botako du eta Unidas Podemosek berriz proposamena babestuko du. Esquerra Republikanak eta EH Bilduk erreformaren puntu batzuk kritikatu dituzte. Bestalde, EAJak aurreatu du ez duela kontra egingo eta ez duela baztertzen proiektu babestea. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley, las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el Gobierno lo mantiene. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak eskatutako 1.080 euroko gutxieneko pentsioren aldarrikapenetik urrun dago erreforma. Eta naiz eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ontzat eman euskal sindikatuek bestelako iritzia dute. Ela koartarazi duenez, erreformak Zapaterok, UGTek eta Comisiones Obrerasek 2011an onartutako murrizketei eusten die. Eta gogoratu du pentsioa kalkulatzeko 15 urteko epea ez berresuratzeaz gain, 29ra luzatuko dela. Lapere kritiko agertu da besteak beste euskal erakundeek pentsioen gairekiko erakusten duten utzikeriagatik. Sindikaturen ustez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuek pentsioen gaineko eskumen esklusiboa eskatu beharko lukete. Eta transferentzia hori egiten ez den bitartean euskal pentsiodunen gutxieneko pentsioa 1.080 eurora arte osatu beharko lukete. Erreformak erreforma, Hego Euskal Herriko pentsiodunen aldarriek ez dute erantzunik jaso. Astebeteko itzialdia eta baraua egiten ari da mugimendua eta larun batean gainera, hainbat eragile sozial eta sindikalen babesarekin manifestazioa egingo dute Bilbon.
1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Horrela, pentsioei buruzko lehen ituna itxi eta 2 urtera santzazen gobernuak Bruselarekin hitz emandako mugarriak betetzea lortu du funtsak ordaintzeko. Horrela, erreserba funtsetik hain zuzen ere diru gehiago atera ahal izango dute aurrerantzean. Pentsioei buruzko lehen ituna itxi eta 2 urtera negoziazio luze eta elkarrizketa korapilatzuen ondoren akordioa lortu dute Madrilgo gobernuak eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek. Sinatu dute pentsio reforma patronalen babesik gabe eta proiektua onartu da ezoiko ministroen kontseiluan lege dekretu bidez. Baina zeintzuk dira adostutako neurriak. Kotizazio epeari dagokionez, 2 sistema izango dira urrengo 20 urteotan, eta langileak gehien komeni zaiona aukeratu ahal izango du. Azken 25 urteak, edo azken 29 urteetatik 27 urterik onenak, hau da urte bitzarrenak kendu ahal izango ditu. Bestalde gutxieneko pentsioa progresiboki hasiko dira igotzen 2027 arte. Eta kotizaziorik gabeko pentsioak ere igoko dituzte 2027rako. Gehieneko kotizazio oinarriak ere handituko dira soldata handiek gaur egun baino zenbateko handiagoarekin kotiza dezaten. Gehieneko oinarrien igoera 2024-2050 urte bitartean egingo da, eta KPIaren urteko zenbatekoari 1,2 puntuko zenbateko finkoa gehituta egingo da. Horrez gain, baby boom izeneko belaunaldiaren pentsio volumen handia ordaindola izateko, erreserba funtsetik edo pentsioen itzulapikotik diru gehiago hartu ahalko du gizarte segurantzak. Anartean Hego Euskal Herriko pentsiodun mugimenduak baraualdi itxialdia egiten ari da asteon Bilbon. Horrekin batera egunero mobilizatzen dabiltza, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatzeko gutxieneko pentsioak berehala 1.080 euroraino osa ditzatela, eta Espainiako gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezar dezala. Protesta dinamikari larunbatean emango diote bukaera manifestazio baten bitartez, eta eskubide sozialen kartak bertaratzeko deia luzatu die herritar guztiei. Ipar Euskal Herrira begira ordea atzoko egun luzea izan zen erreteten erreforman modu batera edo bestera esku hartzen ari diren eragilentzat, batetik sindikatuentzat eta haien deiari jarraituz, 8. egunez kalera atera ziren 100.000 herritarrentzat eta greban daudenentzat, bestetik gobernuko eta LR errepublikanoak eskuineko alderreko buruzaientzat lan franko egin behar zuten lege gaiari buruzko zalantzak dituzten diputatuak erreformaren aldera alderratzeko, edo besterik ez bada abstentziora jotzeko. Gaur bozkatuko dute erreteten erreforma Frantziako parlamentuan. Pour 193 contre 114. Le Sénat a adopté. Allez, merci à tous, vous remontez tous sur le quai. Bravo et merci.
Protesta gaipatuta lan gatazketara salto, Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileek mobilizazioa egin dute goiz honetan Bilbon, intersindikalak deituta. Osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologazioaren defentsan kalera atera dira, eta horrez gain hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eskatu dute. Gainera, Osakidetza eta garbiketa zerbitzuko enpresa interpelatzeko protesta gehiago iragarri dituzte. Goizeko manifestazioan izan da Aiara Durreta lankidea. Osakidetzako garbiketa sektoreko langileek 2 asteko greba iragarri dute, martxoaren 20 apirilaren birarte. Intersindikalak deitu du lan ustea, hau da, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuek. Lan hitzarmenen negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute, eta euren aldarrikapen nagusia da euren lanbaldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea. Gainera, lan gatazkan implikazioa eta erantzunkizuna exigitzen diote Eusko Jaurlaritzari. Beste greba deialdi bat deitu dugula jendaraurrean. Iragarri nahi dugu. Zehazki 2 asteko lanunestea izango da. Martxoaren 20tik apirilan bidera. Argi eta garbi adieraziko diegu bai enpresei, bai Osakidetzako zuzendaritzari, homologazioa ez dela ukitzen. Ziur gaude mobilizazioaren eta borrokaren bidez lortuko dugu. Eta Protestez Nafarroko Osasun Plataformak eta Osasun Bideako intersindikalak martxoaren 23ko grebari eutsiko diote. Osasun departamentuarekin negoziazioetan dauden arren, oraindik ez dute gobernuaren partetik proposamenik jaso. Horregatik, ikasturteko 2. greba egunaren deialdiak bere horretan jarraitzen du. Osasun publikoan behar duen dirua sartzea aurrera osasun publiko duina eramateko. Eta han sartzen da dena, ez? Osea, bai langileen baldintzak, bai infrastrukturarena eta orokorki pentsatzen dugu behar dugula diru gehiago eta esfortzu gehiago. Eta horregatik, larunbata izango da manifa handi bat, golenetik aterata, 5:30, eta espero dugu jende asko izatea, ze guztio dakigu ze garrantzitsua den izatea holako zerbitzu publiko bat, osea, sekulako garrantzitsua dela eta hori izango gara. ¿Qué considerada que no nos quiera hacer nada? Ordea Arabara joko dugu bertan baitan Nerea García lankidea inguruko berriei heltzeko prest. Kaixo Nerea. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, Arabako auzitegiak de Miguel Auziko epaia jaso du, eta zigortuen espetxeatza izango da hurrengo urratsa horrekin batera euren lanpostuetan oraindik jarraitzen dutenen kaleratzea gauzatzea espero da ere ez da Nerea, zer gehiago dakigu? Hala da, bai, 10 urteko prozesuaren ondoren, Arabako lurralde auzitegiak Espainiako auzitegi gorenaren epaia jaso du. Horrekin ezin da errekurtsorik jarri, beraz, hurrengo urratsa da zigortuak espetxeratzea. 4 zigortu nagusiek espetxea saihesteko 2 aukera izango dituzte. Osasun arazoak dituztela argudiatzea edota indultu bat eskatzea. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde. Garai hartan, Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala tamaina handiko ustelkeria trama azaldu zen horien atzetik. 10 urteko prozesuaren ondoren eta 2018an egindako epaiketaren ondoren, 2019ko abenduan Arabako probintzia auzitegiaren epaia iritzi zen, eta aurten Espainiako auzitegi gorenak baieztatu du. 4 zigortu nagusiei eroskeria, diru zuritzea eta prebarikazioa egotzi zaie.
Gauzak horrela, aste honetan Arabako lurralde auzitegiak Espainiako auzitegi gorenaren epaia jaso du. Horrekin ezin da errekurtsorik jarri, beraz, hurrengo urratsa da zigortuak espetxeratzea. Epaitegietako langileen grebaren erdian, datozen egunotan, irmotasun autoak jakinaraziko zaizkie Alfredo de Miguel, Koldo Txandiano eta Aitor Telleria EAJ-ko goi kargudun oiei eta Xabier Sánchez Robles Eusko Jaurlaritzako gazteria zuzendari oiari. 2 urte baino gutxiagoko zigorra duten auzipetuek kartzela saiestu ahal izango dute erantzukizun ekonomikoei eta izunei aurre eginez. 4 zigortu nagusiei dagokienez, espetxea saiesteko 2 aukera dituzte. Osasun arazoak dituztela argudiatzea, gertagarria Otxandiano eta Telleriaren kasuan, edo indultu bat eskatzea, De Miguel eta Sánchez Robles kasuetan. Bestaetik martxoaren 6an udaltzainek ustez jipoitu zuten 16 urteko gaztearen aferari helduta, Gorka Hurtaran Gasteizko alkateak esan du udaltzainen jarduna egokia ez dela epaile batek baieztatu arte, ez dituztela neurriak hartuko. Badugu beste xehetasunik Nerea? Bai, adingabeen fiskaltzak lekukoen eta udaltzainen adierazpenak kontuan izan da, gertatutakoa ikertzen ari da. Gasteizko alkateak azaldu duenez, epaileak jarduna etzela egokia izan, esaten badu, Gasteizko udalak neurriak hartuko ditu. Bestalde, Zabalgana auzoko zenbait elkartek jakinarazpen baten bidez, udalari eskatu diote gertatutakoa argitzeko. Martxoaren 6an mutilak Zabalgana auzoan zebrabidea zeharkatu zuen, patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Sare sozialetan zabaldu duten bideoan ikus daitekeenez, gaztea ihes zegoenean udaltzainak oldartu eta kolpeka hasi zitzaizkion. Familiaren arabera, belaunetan, ukondoetan, ukabiletan eta genitaletan. Familiak udaltzainen aurkako salaketa jarri du. Udaltzainek berriz adierazi dutenez, gaztea ausarkeriaz gidatzen ari zen gainezko ibiltariak arriskuan jartzen. Gauzak horrela adingabeen fiskaltzak udaltzainen eta lekukoen adierazpenak jaso ditu eta gertatutakoa ikertzen ari da. Gorka Hurtaranek Gasteizko alkateak ETBen eskainitako elkarrizketa batean adierazi duenez, epaileak esaten badu jarduna etzela egokia izan, udalak neurriak hartuko ditu. Gaur-gaurkoz 2 udaltzainek jarraitzen dute lanean. Agenten argiketa eta baita ere lekukoen deklarazioak eraman ditugu, kasu honetan adingabeen fiskaltzara, azter ditzan. Eta gero bestalde batetik dirudienez ere familiak ere salaketa bajarri du, beraz hau judiziari hartua dago eta itxaron beharko dugu, ez? Hala eta guztiz ere epaile batek esaten bali badu agenten jarduna ez zela egokia, logikoki neurriak hartuko ditugu. Bestalde, Zabalgana auzoko zenbait elkartek jakinarazpen baten bidez udalari gertatutakoa argitzeko eskatu diote. Eta konexioarekin bukatzeko Nerea Gaiza aldatuta, Euskararen aldeko 11.742 kilometro egingo dira Laudion martxoaren 26an. 11.742 kilometro baietz, lelopean hain zuzen ere, ekimenak 2021an Araba Euskara Aztaiaren testuinguruan eginiko 10.000 baietz ekimenari jarraipena ematea du xede, ez da zerreiago dakigun. Parte hartzaileek nahi beste itzuli eman beharko dituzte Zumalakarregi Etorbedian barrena erronka modu kolektiboan osatzeko. Guztira 12.742 kilometroko langara iristea du helburu. Goizeko 9:00 hasiko da martxoaren 26an eta ekimena arratsaldeko 7:00 amaituko da.
Ondo da Nerea, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, esker mila eta hurrengora arte. Mila esker zuei, aio. Eta politikarloko gaiekin bueltan, bada beste lerrobururik gurean izan ere Xabier Atristainen eta Juan Manuel Intziarteren gradu progresioen aurkako kautelazko neurriak ezarrita, Espainiako justiziak oztopo bat gehiago jarri die euskal presoen gizarteratze prozesuei. Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak lehen aldiz aplikatu du Auzitegi Gorenak ezarritako doktrina eta fiskaltzaren eskaera hutsa nahikoa izan da erdi askatasuna behin-behinean eteteko. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska utxari takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu Ordea Nafarroako torturatuen sareak jakinarazi duenez, 74 mozio erregistratu dituzten Nafarroako beste hainbat udalek torturatuak izan direnak aitortzeko eta adosten egunetan beste 20 udalerritan aztertuko dituzte. Elkarteak jakinarazi du Nafarroako 101 udalerritan aurkeztu dituztela torturatuak aitortzeko ekinbideak eta bakarrik 2 udaletan bota dituztela atzera. Eta Nafarroan garela bada besterik 4 urteko epean hartuko du trafikoa bere gain Foruzaingoak. Uztailaren lehendabizikotik aintzin, era mailakatuan bere ganatuko du trafiko eskumenaren zerbitzua Nafarroak. 4 urteren buruan gauzatuko da transferentzia. Hortaz, 2027 arte Guardia Zibilak Nafar errepidetan lanean jarraituko du. Estamos ante un hito para nuestro autogobierno. Como Gobierno ya mostramos en las palabras de la presidenta Chivite que este acuerdo es una magnífica noticia porque es una demanda histórica de todo el arco parlamentario que pusimos como prioridad desde que entramos al Gobierno y que estaba recogida como un compromiso del acuerdo programático. Foruzaingoak 10 funtzio bere gain hartuko du. Horien artean, zigorren kudeaketa, puntuen berreskurapena edota errepideen kontrolak adibidez. Aldaketarekin, 159 foruzain berri sartu beharko direla aurreikusi du Nafar gobernuak, eta gaur egun dauden 227 langileei batuko zaie. Baliabide materialei dagokienez, 7 ibilgailu, 8 radar, datuak hartzeko estazio bat eta gurutzatzeko panel adimendun bat eskualdatuko dira. Eskumen aldaketak guti goraberako 15 milioi euroko kostua izanen du. Nafarroatik iritsitako albistekin bukatzeko, 3 urte 7 umeak dituzten Nafarroako familiek 1.200 euro jasoko dituzte. 55.000 eurorainoko errenta duten familiei emango zaie laguntza, baita 70.000 eurorainokoa dutenei ere, diru sarrera bat baino gehiago badituzte.
Eta honekin kulturarlora salto, Carlos Linaza Sorok 200 soneto bildu ditu Ni ez naiz 14 liburuan. Molde zaharkitua eta zurna dela pentsa daitekeen arren, sonetoa oso modernoa eta oso malgua dela aldarrikatu du idazleak. Gogoan zaituztet poetak noski, Goitisolo, Marat, Silvia Plath, Zelan, Marat beste bat, Yukio Mishima, Zweig, Stefan, Costa Freda, Quiroga, Mayakovsky, Anne Sexton, Paveseren begiak, Gure Mirande, Violeta Parra, Primo Leviren Oñaze Zaharra, Alfonsina Estorniren hitz estiak, Alejandra Maitea, Trakel, Virginia Woolf, Bihotzbera, Marina Zvetaeva, Erbestea, Taberna Zuluan, Bohumil Rabal, eta betiko hauek denen hitzai, handi goxoan Ormazabal. Unkigarria egin zait, poema honen arrematea bera, Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaeran, jarraian eguneko elkarrizketa nagusiari helduko diogu frantses estatuko pentsio erreforma izpide. Beraz ez daitezte urruti joan, laster gara bueltan. Nire artearekin harremana noiz hasten zen? Nik uste dut betira, jaio nintzenetik, oso txikia nintzelako, baina nik uste dut umeak ginenean, txikiak ginenean beti artea, pintura, hizkuntza hau erabiltzen dugula, iaia mundu guztia ez, baina gehienok erabiltzen dugu txikiak ginenean hizkuntza hau. I have some lines on my hands. They try to guide me, but I don't know where they take me yet. Ni Maialen Diaz naiz, Beltzuntzekoa, jaiotzez, Iruñakoa eta Madrilgoa bihotzez, eta antzerkilaria naiz esparru askotan. Aktorea naiz, antzerkia idazten dut ere, antzerkigintzan nabil, eta horretaz gain antzerkiarekin eta hezkuntzarekin zerikusia daukaten hainbat prozesutan lan egiten dut. Mediazio saioak emanez, nerabeekin naiz aurrekin lanean, beti antzerki saltzetan.
Bada eberdiko 12:30 igarotan, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gaur gurean Argitxu Dupau Ipar Euskal Herriko Labeko bozeramailea dugu hemen gurekin, ondo etorri Argitxu. Mila esker. Eta nola ez, erretreten erreformari heldu behar diogu gaurkoan, izan ere goiz honetan senatuak onartu egin du lege proposamena bera eta espero da arratsaldean asambleak berak bozkatzea, ez? Zer espero duzu edo, zer darabiltzazue buruan asambleako bozketa horri dagokionez? Egia daz, kezka handi bat bada eta ez dakigu egiazki zertara joanen den. Azkenean bi edo hiru aukerak dira. Lehena da bozkaketara joitea, eta hor ez dakigu, ea onartua izanen den, badakigu majoritate tikia duela Macronek, edo bestaldetik, bigarren aukera da, beraz artikulu famatu hori, 29 artikulua, eta beraz indarrean pasatzeko lege hori. Beraz hor, ez da baidak gaur ezin dira aipatu, gehiago bozkaketa, 3 izanen da, eta hori, ze sorpresa ukanen dugun. Ez da, eta esaterako aukeratuko balute artikulu hori aplikatzea, aplikatze soiak berak zer esan nahi du? Hori azken finean da, frantses konstituzioak permititzen duen artikulu batekin indarrean pasatzeko lege bat, erreforma bat, eta beraz horrek errango du, bozkaketarik gabe, pasako da, martxan jarriko da, erreforma berri hori. Gero Macronek erranduen egutegia, izango da gero martxan jartzeko irailetik goiti. Eta hor, egia erraiteko, atzerapen pausurik ez da ikusten parlamentutik, baizik eta gero ikusiko mugimendu sozialak ere bere erantzuna zein izango den. Ez da, gainera, artikulu hori aplikatu, frantses estatuak berez badu ibilbidea halako erabakiak hartzen, alaren demokrazia ere zalantzan jartzen dute halako ibilbideek. Noski, erranduzun bezala, beraz Macronek hasi du bere mandatua ganden maiatzean, beraz ez du ez da urte bat egiten, eta hor, jadanik 10 bat aldiz erabili du artikulu hori indarrean pasatzeko busetako gauzak edo olako lege kakots handian artean metikiak. Beraz hor, zergaitik ez du berriz erabiliko artikulu hori ikusita bere majoritatea oso apala, oso tikia dela, joan behar da eskuin erabilatzea majoritate gehiago, boz gehiago pasarazteko. Eta beraz, hori da, kezka demokraziaren gauza aipatzen duzu, egia da, bada, erretretaren, erreformaren kontua aserrea eta. Baina ez da bakarrik hori, azken finean, krisia globalagoa da frantses estatuan, Ipar Euskal Herrian ere noski, beraz, krisi demokratiko bat, azken finean, eta frantses estatuko instituzioen krisi bat ere. Azken finean, nork du estatu hortan zilegitasuna olako sistema bat, erretreta sistema berrikusteko. Macronek badu zilegitasun hori, jakinta geizki hautatua izan den presidenta dela, bere boz kopurua oso apala izan da, eta gainera bigarren itzulian pasa da, baina bozkaketa ez da bere programaren atxikimendu bat izan, eta hori zuen gainera argiki. Gero nor du zilegeitasuna parlamentuak frantses estatuan jakinta eztabaidak moztuak direla eta bozkaketak eginen direla eztabaidatzerik gabe, ala egia, langileok, gu unkituak garenok, badugu zilegitasuna erabakitzeko hortan. Ene ustez, galdera hortan pausatzen da ere gaur. Eta sentsazio hori, egunotako mobilizazio guztietan igertzen darez, batetik bada aldarria bera, erreforma bera atzera botatzekoa, baina horretaz aparte gero helduko diogu horri, frantses estatuan eta erabakietan zelako ibilbideak ematen diren horrek ere arduratzen du herria. Zeren errandudan bezala, krisi demokratiko bat bada, nor du poderea, ikusi behar da ere deitzen dena opinion hori, eta gaur 150 hola erreforma honen kontra da. Eta gainera, ze mugimendu soziala izan da. Duela urteak, hamarkadak ez direla ikusi horako mugimendu soziala frantses estatuan eta Ipar Euskal Herrian, ikusi ditut kateuntan ere irudiak pasatzen, beraz ez, konsiente gira denok. Eta azken finean, majoritaterik gabe, posible da horako erreforma bat pasatzea, jadanik aserre bat bada,
eta hori argi da, eta aipatzen alditut, inflazioa, lantxari oso apalak, langabezi tasa oso altua eta hor erretreta erreforma honekin da gehiegi den erreforma bat azkenean. Bai, ezta, eta aipatu du, ez, oraindik ere badela bosketa falta dena, bozketa izango bada. Egongo balitz bozketa hori eta baiezko irtengo balitz edo, ez beste dekretu honekin aurreratarako balitz, kaleetan, ze aurre ikusten duzu, ez? Zaila da erraiteko, baina erraiten alduguna eta erranduan bezala, bada ASG bat karrikan, bada indar bat ere, beraz, ASG hori bihurtzen da indar, eta hori oso positiboki ikusten dugu. Ene ustez, ez dugu amore emanen, erran dugu pres garela mobilizatzeko erretreta erreforma kendu arte. Erranduan bezala, zilegitasun kontzeptua sartzen da ere jokoan, eta ea olako bozkaketa bat balio duen azkenean olako erreforma bat indarrean pasatzeko. Aurre ikusten ahal da, eta segur naiz, mobilizazio zikloa ez dela bukatuko bozkaketa honekin, eta segituko dugula, nola ez, eta posible da, ondotik ere irabaztea, azken finean, bada adibide bat, Frantses Estatuan, 2006an, CPE deitzen zena, kontra premier embauche, naiz eta bozkatua izan, segitu zuen, beraz, mugimendu soziala, eta oso azkarra izan zen, eta ondotik kendu zuten. Beraz, nik kriston aukera ikusten dut, segitzeko borrokatzen, eta hori kendu arte, eta gainera, erreforma hori aparte, aldarrikatzen duguna, da erretreta hartzea, adin legazko adina hartzea, 60 urtekin. Beraz, borroka ez da amaituko bozkaketa honekin hori segura. Hori ziur, ez da, eta, tira, badara matzazu ez, egun asko eta asko borrokan, gero ez greban gaur 9. eguna litzateke, oker ez banabil, hor jarreran gogortze bat eman duzu ere ez, protestak hasi zinetik, zelako giroa nabaritzen da kaleetan, eta, herritarrek, langileek, ez, zer nolako iritziak dituzte, edo zer esaten dizuete sindikatuko kidei? Erran duzun bezala, 9 egun greba beraz, urtarriletik, beraz oso intentsiboa da, mugimendua oso azkarra da, ez da apaltzen, eta egia da, egon direla beraz manifestaldi handiak, Frantses Estatu osoan, Ipar Euskal Herrian ere bai, Baionan, Donapaleun, Maulen eta 3 provintzietan, eta ere Frantses Estatuko erri tipiagoetan ere, Pariseko adibidea noski. Hori erraiteko determinazio baten seinalea da, hori segur, eta ez dena amaituko bozkaketa honekin, errandudan bezala, ene ustez ikusten ditugu gu sindikatu gisa antolatuak gira bai karrikan eta enpresetan, beraz badugu hori eta badakigu enpresetan jendea antolatzen dela, greba egunak antolatzeko eta abar, zeren azpimarratu nahi dut ala ere, 9 egun greban oso zaila da, oso gogorra da, gero dugun tresna hori grebarena atxiki behar dugu eta guri indarra da ere langile bezala, baina ez da egez, eta antolatzen da hori dena. Gogo hori ikusten da, kondutan hartuta errandan bezala ez dela egez, kriston prekaritatea, lantxari oso apalak eta abar, beraz determinazioaren seinalea da ere hola segitzea, eta segitzen dugu, eta ere, igo nahi dugu doinua. Hori hasi dugu ziklo berri hori atzotik, egin dugu blokaketa bat Mugerreko fret zentroan, goizuntan ere, saiakerak izan dira, autopistetan bideak mozteko, treinak gelditzeko eta bar, eta hor orain dira Baionako azpi prefekturan zaborrak botatzen eta protesta egiten. Beraz ikusten dugu, mobilizazioetatik ekintzetara biak oposatu gabe. Hori da ez, eta gainera, hor bada aldarri zentral bat, ez lehenago ere aipatu duzu, erretiroa hartzeko adinarena, eta izan ere gaurko bozketa bera iritsi da, batzorde misto paritorioak erretiroa ez 74 urtera luzatzea onartu ondotik. Ez da, 74 urteetan ez, lortzen atzera otatza, baina hori egikarituko balitz, zer suposatuko luke, Ipar Euskal Herriko eta Frantziako herritarren bizitzetan? Bizitzetan gehiago lan egitea, hori diozu, 2 urte, gehiago lan egitea, azken finean da, hori beraz, 2 urte gehiago, baina ere, paraleloki eta biak lotuak dira kotizazio urteak. Beraz, 53 kotizazio urte bete beharko dira, erretreta hartzeko 64 urtetik goiti. Insistitzen dut, zeren garrantzitsua da. Horren atzean zer bada.
43 urteko kopuruarekin. Da, naiz eta 64 urtera iritsi, denok ezingo dugu adin hortan erretreta hartu pentsio oso batekin. Beraz, pentsio duin batekin, naiz eta gaur egun beti apalegi diren. Horrek ze suposatzen du, simpleki, eritasun profesionalak, langabeziaren tasa igotzea, beraz, bai gazteetan, zeren azkenean gehiago lan iten dugu, baina bai ere helduentzat, beraz, lan banaketan ere desorekak sortuko dituzte, eta argiki gaiteko, eta barkatu hola iteagatik, baina gutariko hainitzak, holako erreformek kondenatzen gaituzte lanean hiltzeko. Eta azkarra da hori erraitea, baina errealitatea hau da. Frantz estatuan bada, eta ene ustez Europa mailan olako xifre bat ateratzen ahal da, bizi esperantzarekin azken finean. Eta bizi esperantza osasun onarekin. Frantz estatuan da 63 urtekoa. Eta ene ustez hor dena ezana da. Beti galdetzen dugu langileei esforzuak egiteko, baina noiz arte. Lanean hilarte, hori da egin behar dugun esforzoa, jakinta gainera, paraleloan, kriston dibidendoak ateratzen direla, kriston dirutza bada, eta ez erretreta duin bat pagatzeko langileai. Eta hori ezin dugu gehiago onartu, atzean dena, ondasunen banaketaren eza, sortzen dugun ondasunaren banaketaren eza gainera, eta hori ezin dugu onartu eta ez dugu onartuko argiki. Ezean ere egoera ez da bat ere xamurra. Eta horrekin lotuta ere ez, erreforma honek ez zerbeste barnebiltzen du ez, barruan pertsonen ongizatearen kalterako izango dena. Hori errandudan bezala, eritasun profesionalak, lotuak direnak lanarekin, eta berroita 10 urte pasata, 60 urte pasata badakigu, ze ondorioak badane, hainitz, ez dira gehiago lanean osasun arazoen gatik adibidez. Eta gero ere bai, emazteentzat adibidez, erreforma hori saldua da, erreforma ongi dena emazte langileentzat eta baina totala aurkakoa da, azken finean erreforma hori antifeminista da, zeren adin luzatzearekin eta pentsio osoa kobratzeko, badakigu gu emakume langileok ditugun karrerekin, beraz, seatuak diren karrerekin eta lan kontratu tipiekin, askoz gehiago lan egin beharko dugu, alde batetik, eta pentsio tikiago bat ukaiteko. Gazteentzat ere, ez nahi zainiz luzatuko, baina egin dut gazteentzat ere bai, badakigu lan merkatuan zea dinarekin guai sartzen ge, 24, 25, 26 urtetan, beraz, 64 urteko kontua hor erortzen da, eta pasatzen gira fite 66, 67. Eta hori, ongi izatearen kontuan da, momentuan lan egiten dugulaik, jakinez zenbat urtez lan egin beharko dugun, eta gero gure erretreta momentuan ere nola biziko dugu. Zeren azken finean, ebatxiak direnak da gure urte oberenak erretretan. Bai ez, behintzat kaletan ikusi da nola jendeak konturatu egin den, eta ez bakarrik agian erretreta lortze bidean ez, adin horretako jendea, baizik eta ikusitu kalean ez, gazteak, eta beste hainbat sektoretako pertsonak ez, zelako garrantzia du halako gai bat ez, atzera botatzeko hainbat sektore eta hainbeste jende ez norabide berdinean kokatzeak. Bai. Egia da, belaunaldi ezberdinak, gaztetik, liseoa eta hori segur mobilizatuak dira, eta erretretadun hainitz zergaitik hori ere, xantza ez dut xantza hitza erabili nahi, dakitelako zer den erretreta hartzea 60 urtekin, edo batzuentzat 62 urterekin, beraz hainitz mobilizatuak izan dira, eta langileok noski greba eginez. Zer erakusten du, azken finean, saltzen da beti ez, azken finean, klase bojukarik ez dela gehiago, klase ikuspundutik, eta olako mugimendu batek frogatzen du, aurkakoa dela, badela klase bat, klase langileri bat, pres dena bojukatzeko, antolatua dena mobilizatzeko eta blokatzeko, eta ibiltzen dela, hainbat sektora ipatzen alditut, energia eta elektrizitate mozketak egin dituzte, hainbatetan, aipatzen aldut zakarrontziak biltzen dituztenak, kriston grebak eramaiten ari dira bereziki Parisen, irakaskuntzan, medikuntza sozialan, garbiketan, eta sektore guziak antolatu dira eta greban ezarri dira. Erakusten du ere zein diren beharrezkoak estatu batean ez, eta haien garrantzia azken finan. Beraz, ene ustez, erakutsi dugu klase gisa
nola gai garen antolatzeko. Bai ez, izan ere Ipar Euskal Herrian bertan, esan genezake nolabait ziklo mobilizatzaile orokor bat ere piztu dela ez, izan ere bada erretreten auzia bera ez, euskara dela, gero ez dakite azkenaldian ez da presoen bueltako ekin ere zabaldu izan dira protesta oso handiak, horrek zer erakusten du? Erakusten du herri baten indarra, erran duzun bezala, egia da azken urte hamarkada hauetan Ipar Euskal Herrian izan direla mugimendu pila hainbat arlotan, eta zabalagoak eta abar, eta herri baten indarra eta gaitasuna antolatzeko eta elkarrekin egiteko. Hori dena erraiteko ere bai, beti denetan eguneko ez gira ados aldarrikapen guziekin eta abar, baina badugula kriston gaitasuna elkartzeko, elkarrekin egiteko, eta ez bakarrik eusteko, baizik eta lortzeko. Eta ez da berdinen ustez. Hortako errandizutez, badugula energia aski segitzeko hortan, zeren ez dugu justu hori erran ez garela ados irabazi nahi dugu. Helburua da irabaztea. Eta hene ustez, Ipar Euskal Herriak erakutsi du azken urteetan gai dela irabazteko. Bai, ez dara da, eta gainera, hemen ere ez, justo Espainiar gobernuak adostasun bat plazaratu du, bertako erreformari dagokionez, eta bertoko Hego Euskal Herriko pentsionek ez, enbidiaz edo ikusten dute apur bat, Ipar Euskal Herrian ez, nola mundu dena txikitzen den borroka berdinera, ez ere bertan izan zara aste honetan, aste artean oker ez banabil, nolako sentsazioak ikusi dituzu? Hasteko bi zentzuetan da, zeren enbidiaz ere begiratzen ditugu, zeren biziki antolatuak dira, eta bai egon naiz haiekin aste artean, baliatzen dut keinu bat egitea aiei eta berriz ere sustengoa adierazteko, zeren egiten ari eredugarriak dira, benetan, eta beraz egon gira haiekin aste artean, hitza hartuz, eztabaidatuz eta abar. Bebesten zentzuan ere, etorri dira hainbat aldiz Ipar Euskal Herrira, bai protesta edo mobilizazio egunetan, bizikleta martxa ere ganden udan Ipar Euskal Herritik pasada, endaian ere egon dira gurekin, beraz badugu elkarlan bat edo sustengu aheman azkar bat haiekin noski. Bai, ez izan ere, erreformak eurak ezberdinak dira, bi inguratzen gaituzten ez, bi gobernuen aldetik, hala ere politikarien joerak badituzte, edo ibilbide berdinera bai egiten dutela ez, privatizazioaren alde, eta ez horrekin loturiko beste hainbeste ez, zer esan Euskal Herrian gobernatzen duten bi gobernuei? Azken finean hori bada helburu ideologiko bat bi estatuetan, Frantses estatuan eta Espainiako estatuan, eta helburu ideologiko hori da azken finean guri langileei lan gehiago egitearena, privatizatzearena, beraz badira sistema publiko batzuk ahuldu nahi dituzte, zertarako, azken finean, deskonfientzia bat sortzeko, beldur bat sortzeko, eta gure erretretak azken finean kapitalizatzeko eta bankuak indartzeko. Beraz hori, bi aldeetan. Eta ere, olako erreformek, azken finean, murgiltzen gaituzte ere, prekaritate batean, pobrezi batean ere, nola ez. Eta estrategia berdina da, adina luzatzearena, kotizazio urteak gehitzearena. Ez da bakarrik Frantses estatuko edo Espainiako kasuak, Suedian izan da ere hori eta beste erri batzuetan ere. Beraz, ber estrategia, baina parean ere ber erresistentzia ez. Eta Frantses estatuari begira konkretuki ez, izan ere lehentxeago ere aipatu dituztu Macronek ez, hartzen ari den jarrerak, nola eskumara hurbildu behar duen bai ala bai ez, eta herritarrak ikusi dugu nola esan duzu ez, gobernua bera oso ezengonkorra bada kopuru aldetik ez, zer mezu bota? Zer mezu bota gaurko da bai ala bai kendu behar dute erretreta erreforma hori. Eta hor barkatu bozkak eta hirutan izanen da, beraz bada oino aukera, ene ordurari so naiz, baina ordu bat bada oino. Eta gero hori bada ere deitzen dena motion de censure, oztopatzeko bozkak eta hori, ez dakigu ea arat joanen den, baina azkenean da
onartzea zilegitasun hori ez duela bakarrik hartzeko eta karrika entzun behar dela. Ez dugula nahi lan gehiago egitea, salbatzeko kakotxan artean, kinkalarrian ez dagoen sistema bat. Eta ala balitz, badira beste diru iturriak bilatzeko denok ukan dezagun pentsio duin bat denentzat. Beraz, hori da mezua, hori blokatu behar da, erretreta erreforma hori, eta dena den segituko dugula borrokan. Hori ez da, esan duzu lehenago ere, txarrenean, erreformak aurrera egiten badu, oraindik ere kaleetan jarraituko duzuela, eta badela aukera, atzera botatzeko. Noski, gero egia da, bada errealitate bat, Frantses estatuan bada intersindikal bat deitzen dena, beraz nahiko zabala, 8 edo 9 sindikatuekin, beraz haiek emaiten dute alere erritmo bat momentukatz, Ipar Euskal Herritik eraikitzen aldugu gure erritmoa ere bai, eta hori garrantzitsua da ere azpimarratzea, eta hor baldintzak sortu behar ditugu, denok sindikatuek, baina bungimendu soziala, langile guziak, eta beraz horretarako baldintzak sortzeko gu sindikatuan antolatuak dira, baina baita ere asanblada idekietan, beraz hortan parte hartu behar dugu, aktiboak izan behar gira, mobilizazio erritmoa emaiteko, eta egiazko indar hageman bat sortzeko, eta errandudan bezala irabazteko azken finean. Ez da, beraz, irabazteko egun horren zain, eta baita ere ez, geroko hitzordu, asamblearen hitzordu horren zain hemen utzi behar dugu elkarrizketa Arritxu, esker mila gaur gurean izatearren. Mila esker, zai, mila esker handi bat. Eta orain jarraian, solasaldiarekin bueltatuko gara. Batxekatzen akatxau tapatzen Jauzi, eguneroko gugaitasunaren legean Jauzi, abixatu zintugun denbora ezela galkoa Jauzi, ez ginen agitu erori zirenean Abisuak emanaren burutik joaiten zira galtzen duzunean Abisuak emanaren Dena denan kasartua da Abisuak emanaren Hasi zinen, azten kusku batean gixara meskile gizinela Moztu, kendu dizkizute zure galme hatxagarria Moztu, abixatu zaitugu aske izan baliozko dela Moztu, ez ginen agitu egotu zirenean Abisuak emanaren burutik joaiten zira Abisuak emanaren horrek agaltzen duzunean Abisuak emanaren dena denan kasartua da Abisuak emanaren Abisuak emanaren
esaidazu, aizu esaidazu, zer nahi duzun. Aizu nahi baduzu, aizu nahi baduzu, non nahi duzun. Emango nizkizuke belarri ertzean, ta gustuko baduzu ezpain bakoitzean. Egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Txoko bat gordetizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean. Txoko bat gordetizu nire bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Muxu, muxu, nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, aizu. Aizu hor begira, aizu zuretzat ere badira. Aizu lotxatzen bazara, zatoz eta esan belarrira. Emango nizkizuke belarri ertzean, ta gustuko baduzu ezpain bakoitzean. Egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Txoko bat gordetizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean. Txoko bat gordetizu nire bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Muxu, muxu, nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu. Erlojuak ordu bata markatuta iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unean, eta horretarako gaur ditut hemen nirekin albo banatan Zurine Rodriguez eta Miguel Aizpuru. Ondo etorri, bioi. Eta hasiko gara hitz egiten, pentsio erreformez, konkretuki hasiko gara Espainiako estatuan lortu den akordioa, horretarako badaukagu bideo bat, apur batez, erreakzioekin eta helduko diogu jarraian. Pentsio erreforma ontzat eman dute UGT eta Comisiones Obreras sindikatuetako zuzendaritzek. Hala, Madrilgo gobernuak proposatutako pentsio erreforma aurrera aterako da sindikatuen babesarekin, baina patronalen oniritzirik gabe. Garantizamos, afianzamos y robustecemos el sistema en 3 dimensiones. Primero, la suficiencia de las pensiones, después, la equidad del sistema y finalmente la sostenibilidad. Pues bien, este acuerdo garantiza más ingresos a la seguridad social, garantiza más protección, otorga más certezas a nuestra población. Un acuerdo, además, que equilibra gastos con ingresos. Ya nadie tiene argumentos para decir qué me va a pasar a mí. Ya sabe lo que le va a pasar, porque tenemos un acuerdo a largo plazo. Bien bitartean, Antonio Garamendi, CEBeko patronaleko presidenteak uste du eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak ezarri behar zirela eta hori egin duela dio Sánchezen gobernuak. Sindikatuek esan da zuten testua adostuko zutela babes politiko nahikoa jasoko zuela argi bazuten. Itxura guztien arabera, PPek testua atzera botako du eta Unidas Podemosek berriz proposamena babestuko du. Esquerra Republikanak eta EH Bilduk erreformaren puntu batzuk kritikatu dituzte.
Bestalde, EAJak aurreatu du ez duela kontra egingo eta ez duela baztertzen proiektu babestea. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley, las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el Gobierno lo mantiene. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak eskatutako 1.080 euroko gutxieneko pentsioren aldarrikapenetik urrun dago erreforma. Eta naiz eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ontzat eman euskal sindikatuek bestelako iritzia dute. Elako hartarazi duenez, erreformak Zapaterok, UGTek eta Comisiones Obrerasek 2011an onartutako murrizketei eusten die. Eta gogoratu du pentsioa kalkulatzeko 15 urteko epea ez berresuratzeaz gain, 29ra luzatuko dela. LAP ere kritiko agertu da besteak beste euskal erakundeek pentsioen gairekiko erakusten duten utzikeriagatik. Sindikaturen ustez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuek pentsioen gaineko eskumen esklusiboa eskatu beharko lukete. Eta transferentzia hori egiten ez den bitartean euskal pentsiodunen gutxieneko pentsioa 1.080 eurora arte osatu beharko lukete. Erreformak erreforma, Hego Euskal Herriko pentsiodunen aldarriek ez dute erantzunik jaso. Astebeteko itzialdia eta baraua egiten ari da mugimendua eta larunbatean gainera, hainbat eragile sozial eta sindikalen babesarekin manifestazioa egingo dute Bilbon. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Tira, zuek zer nolako sentsazioak izan dituzue, apur bat adostasun honen bueltan? Nik uste erpin asko dakan gaia dela pentsioena. Nik uste lehenik esan behar dana da Europatik babestutako proposamena dela, babestutako edo exigitutakoa. Alegia, Europak argita garbi izan zion Estatu Espainolari, Next Generation funtsak bere ganatzeko pentsioak aldatu behar zituela eta reforma bat egin bertzula. Beraz, derrigorrez reforma baten aurrean egon behar ginen eta nik uste dut hau dela emaitza. Gero, hemen egia da beste eztabaida bat irekitzen dela eta da zenolako erreformaren alde egiten da, Paradigma edo lehen geneukan paradigma hori alegia, jubilazioa handitu, pentsioa jeitsi horren paradigma edo paradigma berri bat, Eta egia da, hemen dakaguna dela paradigma berri bat, Progresiboagoa eta, eskubideak hobetzen dituena. Eta hemen sortzen da, hirugarren eztabaida eta hemen ikusten dugu batez ere gehiengo sindikala Euskal Herrian eta da nahikoa da, ez da nahikoa, hori da sortzen den hirugarren eztabaida, eta honetan bai, badaude desastasunak, badago alde batetik patronal, alde popularra, lehengo paradigmaren aldeko apostua egiten dutenak, eta gero badaukagu sindikatu batzuk, zein indar politiko batzuk esaten dutena, ez da nahikoa, letra txikia, eta orain nik uste sakondu dezakegula letra txiki honetan, letra txiki hori oso regresiboa da, Orduan, nik uste dut bai aurrera aterako dela, egia da hortze EAJ-ko burua esaten zuela, dekretuaren bidez egin den legea dela, hori ez da guztiz erreala, egia da gobernuak dekretuaren bidez atera dula lege hau, baina lege proposamen bezala eramango du kongresura eta senatura. Beraz, eztabaidatuko dan legea da eta bozkatuko dan legea da, Eta nik hori uste esan behar dagoela eta hori ere emango digula, nik uste justo konfrontazio ideologiko hori bai ikusiko dugula, bai sindikatuen bitartez, bai patronalen bitartez, baina baita ere negoziazio instituzional politiko horren bitartez, Baina ikusten gabiltza azken aldiko, eztabaida guztiak, eta zer espero genezake? Ikusi beharko dugu, egia esan, Zurineko ondo azaldu den bezala, reforma inposatu bat da, zentsu batean Bruselatik, Orduan, margina txikia izango da negoziatzeko kongresuan, eta alderdien artean, Baina, ikusi beharko dugu, oraindik ere, gehiengo hori, behar den gehiengoa kongresuan ez dago ziurtatuta, edozen gauza gertalik, edo azken orduko sorpresaren bat ikusi genuen lan erreformarekin gogoratu, nola atera zan, Mosea legearekin segertatu dan, horrelako zerbait ikusi aldugu zen, eta alderdiek ja estrategia elektoralista batean dauz, eta karo, ja da, edozein gauza ez dute
dute jango, ez dute erosiko eserren truke, ez da. Eta orduan, badirudi, Euskal Alderdietan, EAJak badirudi astentxorantz jotzen duela, ez baietz baterantz, eta gero EH Bilduk bere retisentziak ditu bai, adirazi duen moduan, eta igual ezetz batean jarri alda eskerraren, eskerra bere horrela egiten badu, eta gauzak horrela, gobernuak ez dauka ziurtatuta lege hau aterako danik, ez da. Karo, gobernuak zuhur jokatu behar du, zen eta lege hau ateratzen ez bada, arazo oso handi bat eukiko dute etorkizun motz batean zen, eta Bruselak egindako akordioak eta Bruselaseko funtsak, Next Generation hauek, honetaz guztiz loturik dauz. Orduan, ikusi beharko dugu aritmetika parlamentarian eta jokaldi politikoan segertatzen da, baina gero erreformara jutenik sentsazio kontrajarriak ditut, ez? Alde batetik, egia da, margina eskasa zala negoziatzeko Bruselakin, eta lortu dan akordiorik onena dela esan aldugu, baina akordiorik on hau ez da ere positiboa batez ere gazteentzat, ez da? Eta azkenian orain lan mundura sartzen direnen txat, kalkula hau etorkizunean nahiko jubilatzeko momentuan nahiko negatibo izan alda beraien txat. Bai, ez da, izan ere aldaketa batzuk badakartza, baina ondo azaldu zuen moduan, oso lotuta, Europatik bertatik ez eskatzen den horrekin, ez horreipatu daitezke, konpentsazioa bera, kotizazioa aukeratzeko ere bi modu, mai gainean jarri dituzten, nola izten diozue, burat letra txiki horri. Bai, ez letra txiki horrin, badaude titular handiak letra txiki baitan, eta da justukizuka planteatzen duzula, ez, kotizazio epea mugitu daiteke, 25 urtetik 29-ra, eta zuk erabaki dezakezu ez, txarragoak diren urte horiek alde batera utzi, eta orduan, pentso, duina eskuratzea hori da bat, ez, egia da, urtxe dagoela interesgarria izan daitezken beste neurri batzuk, eta hori da batez ere ez, gehien kotizatzen duenei gehien kobratuko zaio, minimak igoko dira, eta hortz ere genero bretxa horri helduko zaio. Hori, berez, positiba da, baina nik uste Miguele jarri duela mahai gainean letra txiki horren parte txarra, eta da gazteengan ez eduki dezaken ondorioa. Alegia, hemen dakagun erreforma ez da estrukturala, baizik eta askoz gehiago kojuntulara, ez? Gaur egun dakagun egoerari eta gaur egun dakagun pentsionen egoerei aurre egiteko formula ona izan daiteke, nik ez dut esaten ez denik, baina pentsioaren estruktura pentsatu behar da hamarkada gainera, kostientetzen behar gara, zenolako populazioa dakagunez, eta demografiaren piramida buelta emango zaio, eta zaintza horri egin beharko diogu aurre urrengo urtean, ez? Baby-boomeko generazioa datorrelako, ez? Hau batetik, nik uste hori dela letra txikia, baina niri asko kezkatzen hau ere, bai eskumatik eta bai patronaletik sartzen ari dan argudio, nik uste tortizeroa eta populista, ez? Esaten ari dana, ez? Oso modu nik uste zatarrean, esaten ari da, ez? Erreforma honekin, erreforma hau, barkatu, nork ordainduko du, eta horiek izango dira langileak. Orduan, saiatzen ari da oso modu itzuzian, areriotzen, langileak eta pentziodunak, ez? Eta hau, nik uste deusestatu behar degula, esateko, gauza bada, pentzioen erreforma, eta beste gauza bada merkatu laborala, ez? Eta egun daukagun merkatu laborala, ez bada duina, eta ez bada prekarioa, nik uste erantzule zuzen batzuk dakala, eta hori da patronala, eta eskumako alderriak. Beraz, bi erreforma egin daitezke, pentsioen erreforma eta lan merkatuaren erreforma, ez? Alegia, ezin da esan merkatua sostengatuko duela pentsioak eta horregatik ez dugula pentsioak hobetu, ez? Da hori da nik uste bai patronala eta bai eskumak egiten ari dan diskurtso oso populista, ez? Eta arriskuak ere baditu izan ere jendeak alakoak harin, irozten ditu, izan ere ez askotan, nik nire inguruan ere entzun izan dut ez dugu pentsatuko pentsioetan ez da ere, ez ditugun ez izango, eta listo, eta hor bukatzen da nahia horrixe borrokatzekoa ere. Bai, egia da gizarteren zati batek hori erraz erosten duela, ez? Eta orduan, bai, resignazio hori erakusten dute, eta hori ez da bat ere hona, ez da. Eta, patronaren jarrera, guztiz zinikoa
da, ez, baina, bueno, arriskutsua da hor patronal eta eskuineko alderdien artean daukaten pintza bezalako hau, ez da, politika sozialen kontra juteko azken finean, ez da. Baina, bueno, egia da, lehen esan duan bezala, goratu behar dugu, zenbaketari buruz, orain dela urte batzuk, 15 urtekoa zan zenbaketa, orain ia 30 izan aldira, ez? Eta etorkitzuenean, ze aurkitzen dugun, ze gauzak aldatuko dira, eta Bruselak gero eta presio gehiago jarriko du. Eta, klaro, azkenian ze gertatzen da, gazteek gero eta beranduago sartzen dira lan merkatuan eta baldintza prekarioetan, eta, klaro, baldintza prekarioko urte horiek azkenian sartuko dira bai zenbaketan, ez? Orduan, pentsioa, bueno, eskazagoak izango dira, eta gero kontuan hartu behar dugu, demografia, ez da? Hor, kriston erronka daukagu demografiarekin, gainera, Euskal Autonomia Erkidegoan, beste lekuetan baino are gehiago, ez da? Eta, bueno, ez da, erronka potoloak dira, baina, klaro, erantzuna ezin da inola ere izan, bueno, baliabideak eta soldatak eta pentsioak murriztea. Baina perspektiba ere zabalagoa izan beharko luke denborei dagokienean, eta horixe da ez besteak beste ere Euskal Herriko pentsionek aldarrikatzen dutena. Ikusi dugu nola Bilbo bertan, baraualdi itxialdia hasi duten, kasu honetan jakitun dira eskumena bera Espainian dela, baina baita ere ez, eurei eragiten dien gobernuei eskari egiten diete, nahi duten 1.080 euroko pentsio hori osatzeko, ez horri nola heltzen diozue? Nik uste dut pentsio duren mugimendua asko erakutsi digutela, ez azken urtetan asko ikusi dugu, bere borrokaz eta orain ez, eskumak berak erabiltzen duenean argudio hori, ez, lan baldintzak eta pentsio den mugimendua, gaur egun ditugun eskubidea gehienak eurek lortu dituzte, eta nik uste dut justiziazkoa dela ezatea. Urrengo hilabetetan zenolako mobilizazio giroa egingo duten ikusiko dugunik, uste dut kalean egongo direla oroar, baina behira orain ari garela Espainiako pentsioen kontua hitz egiten eta niri frantziazko irudiak etortzen zaizkit burura, ez? Pentsioen modifikazioa oroar Europan ematen den eztabaida badala eta kaleak daude bete Frantzian, hemen gauden, baina askoz egoera hobeagoa aldarrikatzen ari direlako, eta ze puntura arte nik uste Espainiak arazo larri badakala pentsioekin. Hemen beste korapio handi bat irekitzen da, eta da Euskal pentsioen kompetentzia, berez, autonomia, eta bai EAJak eta bai EH Bilduk aldarrikatu dute, gure kapazitatea eduki behar dugu gure pentsioak eta gure pentsio eredua zein den erabakitzeko, jakiteko eta kudeatzeko, eta berriz ere hemen sortzen da autonomiaren eztabaida berriz ere, printzipioz hau mahai gainean ez dago Espainiako gobernuarentzako, baina bada interesgarria izan daiteken eztabaida. Eta esaten duzunaren arira badatorrez, eta mobilizazioak ere aipatu dituzula, nola bertan apurat pentsiona mugitzen dira horren bueltan, eta ez Espainia mailan ere ez, oin badatorre baby booma bera, kubrituko ditugu euren beharrizanak, eta tira ez, 10 urte barru agian kalera irtengo gara. Bai, baina nik esango nuke barik kalera irtetxeko momentua ja da dekogula, ez da? Eta pentsio honek horrela egin dute, ez? 5 urte dara matxate, astero kalera urteten, eta esango nuke gizarteak bai, egia da, igual sentsazio hori ez dagoela, ez? Gizartearen sektore batean, ez dekogula, arazo hori ikusten, aurre ikusten, eta kontzientzia gehiago ez beharko genukeela. Helduko da, eta Frantzian gertatzen ari dena ikusten, esango nuke momenturen batean hemen kontagioren bategon aldala. Eta, askotan esan dut, tertulianetan bebai, hemen Espainiar estatuan gertatzen dena da, momentu honetan dagoen gobernua dagoela. Hau da, gobernu progresistako matxoen artean, eta, eskerreko alderdi bat, Unidas Podemos, eta, PSOE. Eta, klaro, ze gertatzen da, sindikatuek ez dutela nahi gobernu hori kolokan jartzea, ez horregatik planteatu duten estrategia momentu honetan ez da kaleko estrategia, borrokako estrategia. Baina momenturen batean Moncloara eskuineko gobernu bat heltzen bada, ikusi galdugu Frantzian gertatzen ari denaren panorama antzeko bat. Ez dago ziurtatuta
gobernuaren jarraikortasuna ez dago ziurtatuta, beraz. Ez, eta ikusi dugu azken boladan bai Mosalegarekin, bai legearekin eta beste hainbat legeekin egia da Espainian sindikatuak konfrontazio jarrera bat ez dutela hartzen ari, gainera hortze dago batez ere orain arte ez Yolandarekin dakaten ez dakitez, aliantza edo, eta patronala azken boladan bai ikusi dugu oso konfrontatiboa, egia da Euskal Herriko gora ez berdina dela, ez? Eta EH Bilduk hori momentu honetan pentsioen erreformarekin zer boskatzen du, ere oso importantea izan daiteke, ez? Badirudi bai LAB eta bai ELA argi eta garbi esan dutela, printzipioz batez ere ELAk oso eskari zehatza egin dio EH Bilduri, ez boskatu behar dula, ikusiko dugu ere Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua ze jarre hartzen dion eta zer eskatzen dio bai Euskal partiduei, baina hortze ikusi dezakegu EH Bilduk azkenean ezetza eman behar diola, bere Euskal Herrian da horren gizarte mugimenduak hala ere exigitzen diotelako, eta hortxe ere ikusiko dugu bai Euskal Herriko patronalak zer esaten du hurrengo orduetan, eta nola interpretatzen da guzti hau Euskal Marko batean, hori gogoratu behar dugu ere, kanpainan gaudela ere Euskal Herrian, eta orain dana kontu elektoraletan irakurtzen dela edo zein lekutan, ez? Bai, ala da, eta, tira gainera Frantzia aipatu duzuela ez, gaur bertan bozketa espero da asamblean, parlamentuan bertan, arratsaldeko 3etan, goizean senatuak bozkatu du hor, baiezkoa lortu du senatu mailan, kontua da ez, ez dakitela ondo, bozkatuko duten ala ez, elako hor, inoiz aipatuko genuen hemen ziurrez, 49.3 dekretua ez, nola bozketarik gabe berez baduen Frantziar gobernuak berak aurrera taratzeko hori ez. Bai, nik ezak gertatuko dena Asamblea Nazionalan ez, baina, ziur daukadana da, dekretu hori, lege berri hori aplikatuko dela, Macronen gobernuak aurrera eramango duela. Baina bukatuko ez dena, eta kalean dauzen mobilizazioak, sindikatuek oso argi utzi dute, kalean jarraituko dutela, eta legea aprobatzen bada ere, hor borroka ematen jarraituko dutela, eta horatu behar dugu zurinek lehen esan du. Frantzian baldintzak Espainiar estatuan baina esko zobeako direla, eta borroka ala ere planteatu dute, eta ematen ari dira, eta esango luke eredugarria dela gizarteak, langileek eta sindikatuek hartu jarrera Frantziar estatuan. Ikusi beharko dugu, Macronek, azken finean nik esango nuke ez duela ondo irakurri, azken hauteskundean egon ziren emaitzak, eta Frantziar gizarteak eman zion agindua. Agindua zan politika neoliberalak ustea, eta lehen mandatuan egin zuena ez egitea berriro. Badirudi kasurik ez da. Eta ikusten ari gara, bere agenda neoliberala nola desplegatzen duen Macron presidenteak, baina, klaro, hau bere arriskoak ditu, ez? Haien artean, ziberazki arrisko nagusia da reagrupament nazionaleko indarra, ez da? Azken finean ze gertatuko da, horrengo hauteskunde batean, zentrista edo eskuindar eta ultraeskuindar baten artean badaleia, jendeak igual ultraeskuinerantz joko du, eta azkenean Marine Le Pen edo bere alderdiko norbait ikusi aldugu Frantziako presidente bezala etorkizunean. Borroka badakalean pentsioena, baina jendea jakitun da demokrazia guztiz kolokan badela parlamentu horretan, eta gitxiago ez, alako jarrerekin. Bai, de hecho ez, hauteskunde mehatxua, mamua ere hortze egon da azken orduetan, ez? Egia da, momentuntan, Macronek 3 eszenatoki politiko dituela, eta 3 eszenatoki horiek txarrak dira berarentzako, ez? Batetik badago dekretuaren eszenatokia, alegia aurrera ateratzea pentsioen erreforma beste alderdiekin kontuan edo beste alderdi boskak izan barea, alegia dekretuaren bitartez, gobernuaren dekretuaren bitartez, hori eszenatoki txarra da, demokraziako ikuspuntu batetik, ez? Hala ere gogoratu behar dugu bide batez, badakit ez dela honekin datorre, baina hau EAN asko egiten da, ez? Urkulluren gobernuak dekretuaren bitartez hezkuntza lege guztia aurreratu du, baina hau badakit beste gai badela, ez? Hori da lehenengo eszenatokia, eta hori Macroni ez dio bat ere ondo egiten. Bigarren eszenatokia da aurrera ateratzea bosken bitartez, baina hortarako eskumaren boskak behar ditu, eta hori jartzen digun eszenatokia da justuki Miguelek planteatzen duena, ez? Errezeta neoliberalen eszenatoki. Hori beraz ez dio bat ere ondo egiten Macroni, ez dakit Melentxoneri zenolako irudia egiten dio, baina Macroni bat ere ez, eta 3. eszenatokia da porrotaren eszenatokia, eta hori nola ez dio bat ere
politikoki ondo egiten. Beraz, nik ez dakit zein izango da eszenatokia, baina edozein izan da ere, txarto etortzen zaio Macroni, eta gainera, justu Miguelek esaten duen, eta aldi berean dagoen eszenatokia, kalean tentzioa egoko da. Beraz, momentuntan, Frantziako presidenteak izugarrizko marroia dauka mai gainean, eta nola aurre egingo dion, ikusiko dugu hurrengo orduetan. Bai, ezta. Eta protestez gabiltzala beste gai bati helduko diogu orain, izan ere, martxoaren 15-etik 24 10 egunez greban dira Bizkaiko zaharretxetako langileak, ELA sindikatuak deituta, eta gai honi heltzeko, badugu kameraren beste aldean, Ainhoa Tirapu, ELA sindikatuko eskuinaldeko arlo sozio-sanitarioko arduraduna. Kaixo, Ainhoa? Kaixo. Tira, ez beste inoiz hitz egin dugu hontaz ere, izan ere hau ez da grebaldi bakarra Bizkaian zaharretzetan aurrera eraman duzuena, zeinari da izaten egoera, ez? Izan ere, horixe, ez? Patronala eta baita ere, aldundiak bere jarrera aldatu ez du egin. Bai, orain arte 29 egun egin ditugu greba, oraingo 10 hauekin 39 goaz eta ez dira mugitu. Egoera zein da, atzo hasi ginen manifestazio batekin, baita ere fokoa jarrita lanaldietan, ze kasu honetan lanaldi oso ez daukaten langileak nahikotsuak dire, eta horrek areagotzen du prekarietatea, ez? Gaur eguna izan dugu eskualdetan, lantzentruak bizitatzeko eta hor markatzeko gure mugimendua, eta momentuz, gutxinaka badirudi hemen egun gehiago behar direla, behintzak aldarriak entzuteko. Eta, ez gaur kasuetan 10 egun hauetatik ez bigarrena izango litzateke, nola aurkitzen dira langileak eurak, ez? Desesperazioz ere ziurrenik egongo da jarrerarik. Zoritzarrez ohituta daude. Emakumeak diren heinean eta zaintzan esparruan lan egiten duten heinean badakite beren mobilizazioak behar dutela luzera joan behintzat entzuteko, ez? Eta hori penagarria da. Horrelako egoera batean mobilizazio luzeetara eramatea langileak ezagielako entzuten. Zentzu horretan, ohituta dauden heinean, gogotsu daude, indarrekin daude, eta badakite, azkenean lortzeko aukera izango dutela, esperientzia daukatelako baita. Eta azken batean egia da, emakumearen nazioartegunaren bueltan, erakundeetatik, aldundietatik, udaletatik, justo sektore feministatuetan jarri zuten arreta, ez azkenen hori zen mugimendu feministak eskatzen zuena, eta badirudi, kasu apur bat egin gura izan zaiola erakunde politikoetatik arlo horri, hala ere zuek zurik eta salatu duzue. Bai, azken finean publikoa izan beharko litzateken zerbitzu bat privatizatzen dugu eta zerbitzua zahazten gara, baina hori bai, martxoak 8an gure erakartzen ditugu zaintzak eta hoien inguruan egiten dugu kanpaina, ez? Ez da bidezkoa, azkenean behar den bezala langileak egongo balira, beste goera batean egongo orain, eta erabiltzea martxoak 8 horren inguruan zuriketa egiteko ez da aproposa. Baina gero mugimendu feministak greba orokorrera edo horixe prestatzeko deia egin zuen, justo aldarriak horretan erabat lotuta ere badatoz zuen aldarriekin, nola iristen diozue horri? Hori da, azkenean aldarrikapenekin bat egiten dugu, erakunde bezala, eta orain egin behar dena da proposamena landu eta bidea egin begiratzen hori azarora. Bai ez, eta izan ere bukatze aldera Ainhoa, ez da ipatu nola aldarriak antzekoak badiren, eta jarrera gogortzen ari zarete, ikusten dugu ez, grebara jotzen ari zaretera zuek kasu honetan behin eta berriro, gero greba hotxak altxatzen ari dira, uste duzu emango dela aldaketarik aurki, edo badela modurik ez, patronalak eta aldundiak zerrentzen kasuan esaterako behingoa gaitik hitzarmena bera berritzeko? Orain arte ikusi duguna da borroka dela bide bakarra eta horretan gabiltza, guretzat zaintzak garrantzitsuak dira, elan ematen diogun garrantziagatik eta bai gizartean daukan garrantziagatik eta zentzu horretan jarraituko dugu borrokan. Hori da, honekin hemen utziko dugu konexioa Ainhoa, eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei.
Tira, Ainoak azaltzen zuen, ez? Gogorra da ere, harin esatea, baina emakumeak ohituta daudela, ez? Halako egoeren aurrean biziak izatea. Gogoratu behar dugu nondik datorren zaharetxeko konfliktoa Bizkaian, ez? Aspalditik dator, hamarkada bateko gatazkada, ez? Gatazka laborala da. Eta, klaro, orduan noski ohituta gongo direla, zen eta 11 greba eduki dituzte, eta 11 protesta, eta noski, klaro, bai, ohituta dauz egoera latxetara, ez? Baina, klaro, hau ezin da horrela izan, ez da ezin dut horrela beti egon hitzarmena berrizteko, ez? Orduan, bai, ziur nago, kasu honetan greba bukatuko dela, akordioa gongo dela, greba irabaziko dela, baina gero berriro ere egoera errepikatuko da. Klaro, eta orduan, birpentsatu egin behar da, hobez, eta Foru Aldunditik guztiz birpentsatu behar dute, konpentsa zaien, beti horrela ebitzea gatazka honekin, ez da? Eta azkenian bai, goratu behar dugu, nortzuk ordaintzen duten, ez? Zaharetxe hauetan bizi direnek, eta zenideek, eta langilek noski. Orduan nik esango nuke, etorkizunera begira, eredua, zaharetxetako eredua Bizkaian, eta Euskal Herrioan, errotik aldatu behar dela. Birpentsatu eta ezin dugu beti horrela ibili, ez da, eta lan gatazka hauekin, eta hitzarmena berritzeko hainbat trabekin. Gainera, talka egiten dute halako egoerek denbora osoan instituzioetatik zabaltzen dizkiguten mezuekin, ez? Soldata arrakalarekin amaitu nahi dugu, sektore feminizatu eta egoera hobetu nahi dugu, hala ere, ez? Kasu honetan, urteak ere badara-matzate hitzarmena bera berritu gabe, langileak protestan dira, emakumeak protestan daude, baina... Bai, nik uste Ainoa Tiraduk oso ondo azaldu duela, zurik eta morea da instituziotik datorrena. Ez da kasualidadea emakumeak izatea burka daudenak, eta ez da kasualidadea izatea zaintza esparru feminizatua, ez? Strukturalki eta politikoki zantza ulertu izan dalako batetik emakumeak debalde egin behar dugun kontua, eta egitekotan, debaldez egitekotan, alegia ordaindua izatekotan, ia esklabutza egoeran egindako lana izan behar dela, ez? Eta ez da ulertzen zaintza bera eskubide bat dela, ez? Danok zaindu behar dugu, eta danak zainduak izan behar gara, ez? Eta ikuspuntu hortik ulertzen badugu zaintza, hala esaten badugu, eta esaten badugu, eske zaintza eskubide bada, eta zaintza danok behar dugu, eta zaintza jaso behar dugu, orduan, karo, Miguelek esaten zuna, ereduari eraldaketa bat eman behar zaio, ez? Eta duintasunez ulertu behar da zaintza, eta orduan egon behar gara beste esparru batean, eta orduan igualetzen egin behar dugu zaintza eredu publikoaz, ez? Zen gogoratu behar dugu konbenioa ez dagoela, baina zaharetxe asko eta asko eta asko pribatuak dira. Alegia, zaintza externalizatua dagoen eta privatizatua den sektore bada. Emakumeak oso gutxi kobratzen ari dira, baina enpresa batzuk etekin ekonomikoak ateratzen ari dira eskubide batekin, ez? Eta nik uste hemen mugimendu feminista greba bidean jarri denean, mahai gainean jarri du oso alternatiba sendoa, eta da, skal sistema publikoa nahi dugu, zaintzari begira, ez? Eta hori eragiten dugu justuki prioridadeen inguruko hausnarketa bat, ez? Zer nahi dugu? Astelenean ikusi genuen Urkulluren bilera interinstituzionala AHT indartzeko, edo gura dugu sistema publiko bati, zaintza sistema publiko bati dirua jartzea. Hemen ereduaren eraldaketa dago, eta hau da, nik uste jokoan dagoena, ez? Bide batez, nik horrelako emakumeak ikusten ditudanean, ez dakit, ez? Arrotasunez betetzen nau, zen greba bat egitea, eta beti esaten dugu, ez greba bat egitea ez da gauza makala, ez da gauza erresa, tentzioa soportatu behar dezu, kalean egon behar zara, zure soldata murrizten da, eta askotan ez hitz egiten dugunean, akzio sindikalaz hitz egiten dugunean borrokaz, gure imaginarioa normalean gizon badaka, fabriketako gizon badauka buruan, eta nik uste dut azken urtetan Euskal Herrian egon diren grebarik potentenak emakume hauek lideratu dituztela, eta nik uste dut hori ere bidezkoa dela esatea eta erakustea, ez? Eurek esaten dira, kalean tentzioa mantentzen ari direnak, patronalari aurre egiten ari diotenak, eta negoziazio mailan oso inteligentzia politiko batekin ezartzen ari direnak, ez? Beraz nik uste dut hau ere bidezkoa dela esatea. Bai, horrela da, emakumeak izan dira, greba potoloenak eta
adierazgarrienak lideratu dituztenak, eta lehen esan dudanean hori eredua errotik eraldu behar dela, justo hori eredu publikoan pentsatzen ari nintzen, ez da, zen eta ikusi dugunarekin argi dago, datu objektiboa da, zaharetxe publikoak, pribatuak baino askoz hobeago funtzionatzen dutela, ikusi genuen pandemiarekin adibidez, eta ikusi ditugu zen olako lan baldintzak dauzen arlo publikoan eta arlo pribatuan kasu honetan, eta nahiko aldea dago, ezta? Orduan esango nuke privatizazio eredu honekin bukatu behar dela eta publiko erantzun dudari gabe. Bai, ezta, eta izan ere, zurinik ere aipatzen zuen nola, proposamena nahiko konkretuak dira eta egingarriak bere horretan ez. Uste duzuen greba orokorra ez, mugimendu feministak planteatzen duena egikaritzen bada ez, baietz espero dugula, jarrera aldaketa benetako bat emango denik, edo privatizazioak ez, horren gainetik ere ondoko jarraituko du, eta ja zer geratuko zaigu? Neri desioaz galdetzen badiazu, zer nahi dut nik, basango nizuke, gustatuko litzaidakela horrelako greba bat izatea katalizatzaile bat, negoziazio bat sortzeko eta benetan indari irakustalde hori nik uste duan egongo dana, inzidentzia politikoa duela. Hori da desira. Baina analisi politikoetan nahiko eskorra naiz ontarako, nik bai uste dut behintzat egun dakagon gobernua segitzen edukitzen badegu, eta zentzu honetan elektoralki aldaketan dirik ez dela egongo zen gogoratu behar dugu, ez, diputazioak eramaten dituztela zaintza eduak, alegia ez dela eusko jaularitzak eramaten duena baizik eta diputazioak, eta momentu honetan gutxi gora bera hauteskundetan zer gertatzen den badakigu, eta badirudi Gipuzkoa hortze daukagula, baina oro har denetan EAJak berbalidatuko du bere jarrera, ni nahiko eskorran, ez? Azken boladan ere ikusi dugulako, EAJak badaukala komunitario publikoren ereduoren diskurtza ez bakarrikan zaintzan. Hezkuntzan ikusi dugu, osasungintzan ikusi dugu, hainbat esparrutan ikusi dugu, ez? Auzolanaren ideia horren atzean privatizazio prozesuak ematen ari direla, ez? Beraz, nahiko eskorra naiz tamalez. Hala ere, bai uste dut, mai gainean bai feminismoak, bai mugimendu feministak eta hainbat teoria politiko oso alternatiba sendoak eta egikarituak jartzen ari direla mai gainean. Beraz, nik uste dut esango digutela noizbait, hau ezin imposiblea dela, hau ezin da, baina baditugu hortzea alternatibak eta badaukagu hori proposamen zehatzak, ez? Bueno, ni baikorrago jarriko naz. Tira, bengoz. Bai, esango nuke gizarte zibilak daukan indarra eta kasu honetan feminismoak eukiduen indarra batez ere azkeneko 5 urtetan, indar motor potoloa dela eta eragina baduela, ezta? Hombre, igual ez da iraultza bat izango, zen eta, kapitalismo oso errotuta dago, daukagun sistema, igual ez da egun batetik bestera aldatuko, baina egia da mugimendu batzuk ikusi gula. Kasu askotan kontzientzian eta beste kasu batzutan politika publikoetan, ezta? Ez da zaila, ez da erraza izango, prozesu zaila eta luzea izango da, baina, ikusi dugu azken aurrekontuetan, pandemiatik bebai, aurrekontu sozialak, estatuetan eta komunitate autonometan indartu direla. Oraindik eskasa da, eta bide gehiago egin behar da, eta are eta sozialagoak izan behar dira aurrekontu instituzionalak, baina aldaketak ikusi dira, baina esango nuke klabea dela hemen bebai zerga aldaketa bat, zerga sistemaren aldaketa bat, ezta? Instituzioek, diru gehiago kitzeko, politika sozialetan ez dakit inbertitzeko, eta indartzeko sistema soziala hau ezinbestekoa izango da, eta askotan entzun dugu instituzioen partetik ezala momentua hau aldatzeko, baina, gogoratu behar dugu, azken hilabetetan EAJ eta PSE mai batean jarri direla, hau eztabaidatzeko, orduan, taldi berean ere aurrekontuen negoziazioan Alderdi Popularrak ere eraman zuen erreformaren aldaketa, erreforma fiskalaren aldaketa. Beste zentzu, horregatik esan dezut, planteatzen dezunean, aldaketa bat egon behar dela, bai, baina kontu zibili horrekin zera. Ezen, eskumak ere horren alde, eta dakagun aurrekontuen, ez dakite, azken boladan egon diren negoziazio onak, Alderdi Popularrarekin izan dira, eta erreforma fiskalaren aldekoak, orduan, hortzere, ni eskorra naiz, gaur tokatu zaineri eskorra esatea, eta zuri baikorra, beste egun batean aldatuko dugula, hala ere, egia da,
sorte hona dakagula hauteskundeak datozela, eta hauteskundeak, foru aldundiko hauteskundeak diren enean, zaintza sistemaren inguruko kompetentziak mahai gainean eukiko ditugula, eta hor daukagula alderdien programak, ez? Eta, daukera ona ere ikusteko zenolako programetan nola, ez? Fokalizatzen duen alderdi bakoitzak bere gaia, ez? Gero paktuak etorriko dira, niri egia da EAJak, nahiko privatizazioaren alde dago, baina, hortze ere dago EPSek, printzipioz, ez dagoela privatizazioaren aldeko aposturi egiten, eta, behin hauteskundeen emaitzak ikusiko dugu, hau gai bat izango den edo ez, paktuak egiteko edo ez, hori ere hortze mai gainean dago. Egun beharko litzateke mai gainean, debate publikoan, kanpainan eta alderdietako programetan ikusi beharko dugu, ez dakit zen, eta azkenian lehentasunak beste batzuk izaten dira, eta tamalez, penagarria da, baina ikusi beharko dugu. Bai, ez, eta horren zain beste gai bati helduko diogu orain, izan ere pantailaren beste aldean, kameraren beste aldean, esaten didate azkenan ez dagoela, beraz, berriz ere Espainiako Kongresura joko dugu, izan ere, azken egunotan, heldu diren hainbeste albisteen artean ere bada mozalegearen erreformarena, ez, derogatzea eskatzen zen, alaxe, ez, prometitu zuen PSOEk berak ere, eta azkenean, beste ezena bat jarri zegu mai gainean, ez? Nola ikusi duzue apur bat, azken egunotan politikarien izan dituzten jarrerak, eta, dekretu parkatu ez legea beraren aldaketa. Bai, ez, nahiko botxornoso bezala ikusi dute azken egunetan egon diran jarrerak, ez? Mozaldearen edukian sartu baino, eta, egon den kontua baino, nik uste hemen badagoela bai PSOEk eta bai EAJak oso jarrera niretzako berriz ere esango utitza, ez, tortizeroa hartu dutela, bai RCek eta bai Bilduk bere argudioak eman zituzten Mozal legearen kontra egiteko, argudioek gustatu altzaizkiztuzu edo ez, baina argudio politikoak dira, ez? Argi eta garbi esan zuten, ez? Guk ezin diogu baietzaman aldaketa honi, guk ezin dugu Mozal lege honen alde boskatu, hortze daudelako gomasko pelota hauek, ez? Hori argudio bada, argudio politiko legitimoa, ez? Eta gero, nik uste batetik atera dela, EAJ ia erantzule jartzen Bilduri, ez? Alegia esanez, ez? EAJko norkiztan da, baina Aitor Estebanek, ez? Esan zen, Euskal Herrian edo EAen santzioak egoten badira, Bilduren arazoa izango da, eta Bilduk izango da erantzule barka idazue, baina hau populismo hutsa da, eta hau gezurra da, ez? Euskal Herrian gobernatzen duen alderdia EAJ eta PSek da. Eta Bilduk oposizioa egiten da. Kritikatu aldezu oposizioaren jarrera, baina oposizioa da, ez? Eta hemen ertzaintzak da gomazko pilota horiek erabiltzen dituena, eta ertzaintzak da Euskal erakunden kompetentzia. Ez dago besterik, beraz, zuke EAJ, Mozaldegiaren kontra zaude, alde boskatu duzu aldaketa honetan, aldaketa hau ez da aurreatea, kritikatu aldezu Bildu, kritikatu aldezu RC, baina dakazu kompetentzien arabera, egin behar dezuna da, bilatu formula Euskal Herrian Mozaldege hau ez aplikatzeko. Eta hortarako, badituzu, eman aldezakezu ertzaintzari direktrize zuzen batzuk, eta ez aplikatu. Ez da bestela, ez? Orduan, niretzako hemen sortu indana da, diskurtso oso populista eta elektoralista, ez? Hemen atzen bilatzen ari da justu, konfrontazio ideologiko bat, EAJ eta Bilduren artean, RCek ere sartzen da, baina, RC ere askoz begiratuta Kataluniari eta nahiko faltsua, ez? Eta niri hau da, pena ematen diana, zen Mozal legearen inguruan dauden edukiak oso garrantzitsuak dira, ez? Hemen dakagun eduki politikoa eta ideologikoa, eta hemen boskatu diren edukiak oso importanteak eta inzidentziak asko daka herritarren
gan eta errepresioaren definizioan, ez? Bai, ez izan ere fokua hor jarri beharrean egin dutena da, esan duzun moduan desbideratu, ez? Estebanek berak kazetarioi ere esaten zigun, ez? Identifikatzen bagaituztela protestaren batean, EH Bilduren gana jotzeko. Bai, baina, hor ikusten da, ez? Kanpaina elektoralean gauzela guztiz, ez? Eta kasu honetan eske flagrante da, ikusi egon elektoralismo alde guztietatik, Zeren eta goratu behar dugu, RSek eta EH Bilduk, kasu honetan ez esan dute, baina legealdi honetan Madrilen, sapo handiagoak jandituzte, beste kasu batzuetan, eta interes generalegatik jandituzte, baina kasu honetan, hauteskundeak gertu daude, eta gainera RCen kasuan, inkestak ez dira batere honak, batez ere Bartzelonan, badirudi, nahiko porrot handiauki aldutela, eta, profila markatzea erabaki dute, eta esetxa emotea, baina, esetxa hori legealdiaren beste momentu batean, baietz bat izan alzan, edo abstentzio bat. Egia, orokorrean... Kasuntan... nik uste dut... Igual errezek bai, Bilduk saia ikusten dut horrelako gai bati abstentzia edo esetza edo baietza motie, Etikoki, historikoki, saia ikusten dut, Ez dakit, EH Bilduk aurrekontuetan legealdi honetan Madrilen gauza asko onartu behar izan ditu bere printzipio etikoi kontra doazenak ere. Baina, edo zein modutan... Ez que ez da emango, que... Bai. Ez, penaz tristuraz ikusten dut, gainera badirudi zegoela kontsientzua ia puntu guztietan, laupa hosti izan ezik. Behitxu, hauteskundeak erdian egongo ez balirateke ziurazki denbora gehiago emongo zuten negoziazierako, aukera hori zegoen, ez da. Ez da horrela izan, eta, klaro, tristena da, ezin dutela berriro ere legealdi berrian berreskuratu zegoen puntutik hau eta horrera eraman, ez. Berriro lehen pausotik hasi behar da, eta, klaro, pasal gara berriro, egual beste 5 urte, mozaldegiarekin indarrean, eta ikusten dugun errepresioa protestetan eta manifestazioan indarrean, ez da, orduan nik uste dut hori dela tristeena, eta niri partidismoa eta estrategia elektoralak guztiz legitimoak dira, kasu honetan alderdi guztiok Madrilen erakutsi dituzte, baina, klaro, hemen erdian dagoena da, gizartean inzidentzia oker bat, oso oker bat sortzen duen lege bat. Bai, egia hemen dagoela beste ari bat, hartzeko eta da Unidas Podemos eta PSOEren arteko tentzio hori, nik etxenik entzuten nuenean, prentzaretoan izugarrizko diskurtso gogorra PSOEren kontra, esaten duen zer boskatu du Unidas Podemosek, etxenik entzun da, zirudien oposizio lanak egiten ari zirela, eta horrelako lege bat ezin zutela baina gero, maitzak bestelakoak dira, berriz ere nik uste Moselegak erakusten digula, hase momentun dago nire koalizio gobernuak ere elektoralki, Unidas Podemos erabaki duela tentzio elektorala eta tentzio politiko igotzea, eta PSOEk baita, orduan bai ikusi dugu, baterik hortze daudela EH Bilduk eta ERCek bere kalkulo elektoral etiko politikoak egiten, baina baita gobernuaren baita. Hemen posik dauden bakarrak nik uste dut eskumako alderdiak direla, eta oso esaguratzua da, boskatu zen momentuan, Voxeko diputatuak altzatu intzala eta txalotu eintzula, niretzako hori oso mingarria esan zen hemen, irabazi dutenak, eta horrengo gunean asko itzingo dugu Voxen inguruan zensura mozio horrengatik, baina honetan nik uste posik dauden bakarrak horiek direla, ez? Bai, ere hortartean ere, pilotan asuntoa aipatu dugu, baina badira ere migranten itzulketak, eta baki gurri sektoreri egiten dion hobeto. Bai, esan behar dugu piloten kontua berez ez dagoela lege honen barruan, baizik eta eskumen autonomiko bat dala, baina egia da, migranten kontu hori, klaro, eskuinerako ezinbestekoa da mantentzea, ez da, eta, ospatzen ari dira, noski, eta gainera koalizio gobernuari kaltea egiten diote, eta gainera ere, aztertu behar da, Unidas Podemos koalizioen artean dauzen bi iritziak kasu honetan, nahiko adierazgarri izan da Enrique Santiago Izquierda Unidako negoziadore izan dan kasu honetan bere iritzia, eta Podemos sektorearen, hau da, Etxenike Belarra eta Pablo Iglesiasen sektorearen arteko talka, baina oso itxela, sare sozialetan publikoki eduki dituzten ikamikak, ez da. Horrela ikusten da, zenolako arazoak dituzten eskerreko koalizio horretan, eta birkonfiguratu behar dana orain hauteskundei begira, ez da, eta sumar proiektu
proiektu hori, oraindik ere, ez dakigu zeretan bihurtuko dan, ez dakigu Podemos batuko dan, ala bere zerrenda propio orkestuko duen hauteskunde orokorretara, orduan, hor behai, ikusi egiten da, zenolako arazoak dauzen eskerran. Eta horren zain esaten diate, orain bai, badugula Alex Aginagale, Pantaiak Euskaraz ekimeneko kidea beste aldean. Ez dakiten zuten diazun? Bai, tira ez, horixe ez, titularra izango da bi egun barrukoa ez, martxoaren 18an bideoklip berria argitaratuko duztu ez, ekimenetik bertatik ez, zertara dator bideoklip hau argitaratzeak ez, zer beharri edo, zer da gizarteratu nahi duzuena? Bai, azkenean gure helburua gure aldarrikapenak ahalik eta gehien zabaltzea da, eta horretarako duela hilabete batzuk pentsatu genuen tresna egokia izan zitekela abesti bat eta bideoklip bat sortzea, eta horregatik martxan jarri ginen, eta larun bat honetan horren emaitza ikusi ahal izango dugu. Konta iguztu apur bat, nola ondu den bideoklipa bera, kantua bera, ez nortzuk aritu dira hor, eta zein, ez letrak ikusiko ditugu biegun barru, baina zein mezu nagusi dute erdigunean? Bai, abestia egin duena, hitzak egin dituena Oiana Bartra bertsolaria izan da, eta musika berriz Josu Bergara musikariak jarri dio, eta hainbat, 6 edo 7 abeslari edo aktore ezagun ibili dira kolaboratzaile gisa, horiek zeintzu diren larun batean ikusiko dezue. Eta bestiaren mezua besterik gabe da, euskaraz bizi den herria izan behar garela, euskal herria izan nahi badegu, eta horretarako beharrezkoa dela euskaraz bizitzeko pantaiak ere euskaraz izatea. Hori da, pixka bat, abestiaren mezua, bai. Zein da euskarak ikusentzunezkoen munduan duen lekua, zuen aldarri nagusiari helduta? Beno, oso leku anekdotikoa dauka, ez gaur egun geroz eta denbora gehiago pasatzen dugu pantaiei begira, hauetan euskerak duen presentzia geroz eta txikiagoa da, hain zuzen ere geroz eta plataforma gehiago, tresna gehiago, sare sozial gehiago daudelako ikusentzunezkoak ikusteko, eta orduan, esate baterako, zinemetan 100%koa da euskararen presentzia, plataformetan, streaming plataformetan ez da 0,1 iristen, eta, telebistan ere, euskal telebistan ere ez da lehenesten euskarazko katea, orduan, guk uste dugu euskerak aurrera egingo badu, eta euskararen normalkuntzak benetako pausoak emango baditu, beharrezkoa dela, herri estrategia bat, pantaietan euskerak duen presentzia biderkatuko duena. Eta nola eman buelta honi izan ere, datu batzuk bota dituzu, gero otsaibukaeran ere zinema komertzialetan euskarak izan duen presentzia beraren inguruko, datuak ere maigainan jarri izan dituzten, eta hori ez, tamalez, kaskarrak dira nolabait esatearren ez. Nola eman buelta honi, nori zuzendu bargatzaio? Hemen erantzule nagusiak erakundeak dira. Egia da, mundu digital honetan eta globalizazioarekin geroz eta tresna gehiago eta nazioarteko enpresa gehiago daudela lehia horretan eta guzti hori kontrolatzea zaila dela, baina badaude gauza asko bertan arautu daitezkenak. Esate baterako, Katalunian bezala, zinemaren legeak izan ditzakegu, bai EAN eta bai Nafarroan horretarako eskumena dakagulako, eta lege horrek zehaztu dezake, zinemetako emanaldien 50% adibidez, euskeraz izan behar dela. Era berean, telebista publikoan ere euskera lehenestea gure erakundeen esku dago, eta gero streaming plataformei ere gauzak erraztea eta laguntzak ematea, edo, ez bakarrik plataformei, hemengo komunikabideentzako edukiak bikoizten baldin badira, edo azpidazten baldin badira, gero horiek iritsiko dira noizbait plataformetara, ez? Baina lan hori hemen egin daiteke, gero ahalik eta leku gehienetara iritsi dadin. Premisa horrekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko gaur gurean izatearen eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Para bideoklip berrira.
Tira ez, bikoizkak eta aipatu duela apurrat egoera zain den, ez, justo azken astean saretan ikusi izan du nola, norbanako batek, ez, Simpson seriaren inguruko bikoizketa bat euskeraratu, gura izan duela, apurrat, ekimen propioz, ez, eta badirudi ez badala ekimen propiorik, apurrat, ez, egoerak ez duela hobera egingo. Bai, tristea da, ez da, gero eta mundu globalizatu batean bizi gara, batez ere pantaiaren munduan, ez, plataforma guzti hauekin, sare sozial guzti hauekin, eta, klaro, horietan, euskara ahulezi egoera batean dago, ez da, eta, azkenean askoz, hizkuntza askoz txikiago izan ez, konpetitzea saia da, ez. Ni hemen egia da kontrasenak bauzela, ez. Niri plataforma guzti hau, Netflix eta HBO eta horrelakoak zaizkit bat ere gustatzen beraien estrategiak, beraien ultrakapitalismoa ez, baina egia da, euskara hor presente egotea ezinbestekoa dela. Nik uste Miguelek jarri dula hemen danok dakagune kontraesan oso handia, ez? Egia da hemen atxean dagoena da herri estrategia bat euskararekiko, ez? Momentu honetan egoera diglosiko batean bizi gara eta hori da gauza askorengatik, baina horietako bat da instituziotik estrategia integral baten aldeko apostua egin ez delako, ez? Eta integralitza erabiltzen dudanean pantaiak bai, ez? Dago eskola, dago osasungintza, dago arreta, dago instituzioak, eta baita dago komunikabideak, prentzea, eta nola konsumitzen dugun, edo ze hezkuntzan kontsumitzen dugu. Hau pasatzen zaigu pantaietan, baina orain dela gutxi ez, orain dela pare bat egun adibidez, ikasle asko, unibertsitateko ikasle asko ez, esaten zuten ez, nik euskaraz ikasten dut eta apunteak gaztelaniaz ematen dizkidate ez. Beraz, strukturala da ez, nik bai uste dut, adibidez, euskaraz egiten diren komunikabidei diru laguntza zuzenak eskaini behar direla, alegia fomentatu behar dela euskarazko medioak, hortaz ETB-en estrategiaren inguruan eztabaida sozial bat behar dugu, baina kontuz ibili behar geha diru laguntza zuzenak plataforma pribatuei ematearekin, ez? Zen plataforma hauek, Netflix bezalako plataformak, etekin ekonomikoaren aldeko apostuak egiten dute, eta bere estrategia espezifikoiek badituzte, ez? Ni badakit asko konsumitzen dugula, baina kontuz ibili, ez? Hauek ez dira instituzioak. Gauza bera pasatzen da komunikabideekin, ez? Diru laguntzak ematen dira komunikabidei euskeraz idazteagatik, eta badaude gaztelania hutzean egiten duten komunikabideak eta bapatean pare bat notizia euskeraz egiten dutenak, Maika telebista edo berria, baina diru gehiago jasotzen dituztenak, ez? Alegia, euskararen aldeko estrategia espezifikoa ez duten komunikabide batzuk geure ganatzen dira euskararen aldeko diru laguntzaik. Hori da, zurik eta morea, baina euskararekin, ez? Gauza bera, ez? Orduan, honekin nik uste izan behar garela oso tematiak helburua bada konsumitzea dana euskaraz, egoera diglosiko hori buelta ematea, baina kontuz ibili behar geha, bueltan ez etortzeko, ez? Bai, nahiko da zer reflexio horrekin, ez kontuz ibili behar garazen eta diru publikoa motea Netflix bezalako plataforma bati niri, nahiko naskagarria iruditzen zait, ez da? Edo El Correo bezalako egunkari bati, Euskal Herrira ekarrita. Bai, egia da, ez kontuz ibili behar gara, eta nik esango nuke beste modu batzuk dauzela espresionatzeko, ez? Ez plataforma hauek ikustea, euskaraz jartzen badituzte subtitulo horiek, merkatu kuota gehiago eukiko dutela Euskal Herrian, ez da, jende gehiago suskripzioa egingo duela, ez? Horrela, baina ez dira laguntzen bitarte zinolares. Pasaten diaten ez hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko bioi, gaur gurean izatearen, eta jarraian eguneko albisteekin utziko zaituztegu. Kaixo, Lidia